Urreskoguk saria jaso zuten atzo Amurrioko txirrindulari elkarteko kideek. 50 urte bete ditu aurten elkarteak, baina urte horrena ospatzeko prestatuta zituzten ekintzak bertan bera utzi behar izan dituzte. Gauzak hala datorren urtean egingo dituzte jarduera horiek. Pena izan da, gure 50 urtegarren aniversarioa ezin izan dugu egin ezer. Osea, dana ikutera joan da, eta, espero dugu datorren urtea egitea dana. Txarla batzuk, txirrindulari profesionalekin, eta liburua aurkezpena egitea, itzulia datorren urtea Amurriotik irtengo da. Eta ere, apirilan uste dut egingo dugu erakusketa bat Lakasonan, itzuliaren momentu berbean.